Baso bat borrokan, txiaren kontra korrikak dordoka, atera punxa litoka, emekiko azikantzen arroka. Ta zenbat gau egon garen, zeru adi galetzen jakin gabe, erantzuniko teten, ta galdetzen hasi aurretik, zergaitik jarraitu honekin, gokoratu daiki dugula, gure maitasunarekin, ta muga hotxen gainetik, urrengo dantzazurekin, ospatu dezagun maitia, berriz gaudela elgarrekin. Denok batera segi dezagun gure bidea, euskaraz nahi ditugu orain gure azterketak, elkar lanean arituz lortu dugu aldaketa, orain besta egiteko momentua iritsi da. Zuk ere egin dezakezu jatsa egia garatzeko, trago bat edan bezakegu dena giroan txartzeko, hizkuntzar dezagun bihotzetik salbatzeko. Ta galdetzen hasi aurretik, zergaitik jarraitu honekin, gogorako daiki duguna, gure maitasunarekin, ta muga hotxen gainetik, urrengo dantzazurekin, ospatu dezagun maitia, dena. Azken kanta izango balitz bezala, bat-batean, tentetu zaitazala. Eta plana itzultzen bada maitia, jakin merezi izan duela. Berriz gaudela elgarrekin, ta muga hotxen gainetik, urrengo dantzazurekin, ospatu dezagun maitia, berriz gaudela elgarrekin. Erdiak, lasterka egian, lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapian geldian, xarearekin ahapakan, erdi guziak tahapatan mendian, pumpez apartakan, erdien bilagun sutan erdiak, lasterka egian, lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapian geldian, xarearekin ahapakan, erdi guziak tahapatan mendian, pumpez apartakan, erdien bilagun sutan. Erdiak, lasterka egian, lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapian geldian, xarearekin ahapakan, erdi guziak tahapatan mendian, pumpez apartakan, erdien bilagun sutan, erdien bum, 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 erdien bum, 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 erdien bum, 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 kiri erdien bum, bum, erdien bum, bum, erdien bum, bum, erdien. Eguerdion guztioi mesedez egin aurrera, bete ditzagun espazioak, oraindik jendea iristen ari dira. Beraz, mesedez,
segi aurrera. Jendea oraindik iristen ari da, beraz, mesedez egin aurrera. Denak sartu nahi duguta. Mesedez, bete espazioak egin aurrera, oraindik jendea iristen ari data. Eguerdion guztioi. Agure zahar batek zion bere etxe onduan, goizean goiz lantegira irteten nintzenean, ez alde gaztek ikusten gure txola zein den, desegiten ez badu bertan galduko gara, baina guztio batera saiatu da botatzea
usteltzen hasia dagota, laizter eroriko da, igultza gogor hortikan, ta bultzanik hemendikan, ikusiko dek nola nola, laizter eroriko da. Baina denbora badoa, nekea zaigu hasi, eskuak zartatu zaizkit, eta indarrak utzi. Usteltzen badago ere, karga badu oraindik, berriz arna sartzeko, esaigun elkarrekin, baina guztiok batera saiatu hura botatzea, usteltzen hasia dagota, laizter eroriko da, igultza gogor hortikan, ta bultzanik hemendikan, ikusiko dek nola nola, laizter eroriko da. Aituna zarra falta da, bere etxe ondotik, haize txar batek hartuta, eraman du hemendik. Haur batzuk ikusten ditut, eta inguraturik, aituna zarraren kanta, nahi diet erakutsi, baina guztiok, ziok batera, saiatura botatzea, usteltzen hasia dagota, laizter eroriko da, igultzago